Legazpik badu irudi berri bat, modernagoa, argiagoa eta gure nortasunaren isla garbia. Udaletik bultzatutako prozesu parte-hartzaile baten ondorioz, gaur aurkezten dugu gure irudi korporatibo berria. Helburua argia izan da, Legazpik gaur egungo testuinguruan bere burua modu bereizgarrian aurkezteko aukera izatea. Administrazio, erakunde, enpresa, komunikabide eta oro har gizarte osoaren aurrean. Argi utzi nahi dugu, irudi berri honek ez duela udal armarria ofiziala ordezkatzen. Armarriak udalerri osoa ordezkatzen jarraituko du. Eta irudi berria osagarri gisa sortu dugu. Udalaren nortasuna indartzeko eta modernizatzeko borondatea adierazteko, herritarrei zerbitzu hobea emateko asmoz, prozesua irekia eta parte hartzaile izan da. Lehiaketa publikoaren bidez, diseinatzaile askok beren proposamenak bidere zituzten, ondoren, epaimahaia osatu genuen udaleko teknikari eta alderdi politiko guztietako ardurenak, eta herriko eragileak ere, eta baita ere, komunikazioaren arloko adituak. Emaitza, irudi moderno, argi eta bizia, gure balioak irudikatzen dituena. Gertutasuna, eraginkortasuna eta arrotasuna, baino arrotasuna beti ere arrokeriarik gabe. Irudi berri honekin, Legazpik badu bere burua munduari erakusteko modu berri bat, nortasun instituzionali indartzen du, eta herriaren izena modu garbiagoan eta erakargarriagoan aurkezten lagunduko digu. Lehenik eta behin eskerrak eman edizkio Legazpiko udalari, Legazpiarrei olako ekimen polit baten parte hartzeko aukera eman digulako, ez? Eta batez ere prozesu osoan zehar murgilduta gondien pertsona guztiei. Isotipoaren lehen begiradan ikusi daiteke Legazpiko L letran izkia. Irudia bi piezak osatzen duten. Hauek irregularrak dira, azkenen bi burdin bloke irudikatu nahi dutelako. Isotipoaren erdigunean hutsune bat ikusten da, eta horrek esan nahi nahiko simbolikoa dauka. Alde batetik ingudea eta mailoaren artean jartzen den burdin barra irudikatu nahi dulako, lanbidari berezko zaion eraldaketa prozesu hortan. Gaur egun jarduera horrek herrin ez dauke garai baten izan zuen presentzia, baina egia da jarraitzen dola Legazpiarron identitatearen parte izaten, ez? Eta pixkat hori da logotipoke bai isladatu nahi izan dona. Era honetan hutsune hori baita bilakatzen da pixkat presente daun absentzia hori, ez? Beste bi pieza beltzen adina indarra dauka hutsune horrek, beraz asko esaten du. Eduardo Txikitari ere omenaldi txiki bada, nun bere lan askotan hutsunek bazuken materialan adinan garrantzia. Irudirako aukera duen kolore beltzak identitatea bermatzen laguntzen du. Pigmentu beltza ikatzatik eratorria da, eta azkenen ikatza burdina lantzeko ezinbesteko materiala da. Era honetan produktu jasangarriagoa eta ekonomikoa bat sortzen ari gera, gutxiago kutsatuz eta naturarekiko jarrera jasangarriago bat izaten. Aipatutako guztiarekin irudiari nortasun sendo kontzeptual eta sustraitua eman nahi izan da.